Gaurko estrenan artean, zinemira saian bask selfie estrenatuko da. Eta bertan daukagu, bertako sortzaile, koizle eta protagonista den Agus Barandiaran. Gau, Agus. Kaixo, zer moduz. Kaixo, Zondo. ongi, zer modu ba, hemenxe, urduri? egin, da posik, Baina lasai ikusten zaitut? Bueno, ez dakit, e, musika kontuetan ohituta eta gaude, filmetan ez horren beste, baina, bueno, ba, azkenean e, pasentzia sartze dugu eta egin beharko egin dago, eta listo, jazte aldatuko, pelikula hor dago, filmean bukatuta dago, eta orduania jendeak epaitu dezala orain. Hoxe, eta zuentzako zer suposatzen du horrelako pelikula bat, e, donostiako zinemaldean estrainatzeko aukera izateak? Ba, ez genuen pentsatzen. Ez genuen pentsatzen ez? egia esan, ez, gure nahi esan gehien bat, ba, historia bat kontatzea. Hor historia mm -hmm. bat basen kontatzeko, e, basada en etxo real, ez da, pelikula, filmea, eta orduan, ba, nik nola neukan e, hori, edo nahi hori hori kontatzeko, ba izan gure helburu nagusiena, ez? Hortik aurrera ba, eta horre erantzule handia izan da ba Joaquin Calderon zuzendaria Bae, eta bere bitartez Hortik daukagu ikusten da, dugu Arratsa Kaldean. Eta Joaquin Calderonen bitartez ba, sortu zen ideia eta ba, proposamena ba filmera eramateko, ez? Guk hasiera batean akaso ba dokumental bat izango sala delako uh -huh. kontua ba, pentsatzen genuen. Baina gero berarekin ba lanean hasi ginian eta bueno, momentuan Juan San filme bat egitea eta eta oso gauza polita izan da, e, erronka handia izan da ere, kamera urrean jartzea zen inondik inora ez aktorea ni musikaria naiz ondo dakizuna ez da ta, ta bueno halako kontuetan ohituta baina bueno erronka polita ta hain dugu zen Montre baina Donostiako zinemaldian hain zuzen ere estrenoa bai ma? bai bai eta gainera ba bueno aurkeztu genun e, pizkat esperantza gabe eta hartu zuten eta bueno halako batean ba prentza egiten eta eta basartzen zara bai. eta halako kontuetan ba ba politia, polita esperientzia oso politia. Agus pizka bat aurreratu duzu hasieran e, agian dokumental antzera planteatzen zen utela, eta zere e, zure familiko e, histori bat kontatzen da baserriaren historia. Bai. da ere, kontaiguzu. Bueno, pixkat eh, autobiografikoa da, eta nire bizitzaren garai bat kontatzen da bertan, eta bertan ba, bueno, burruka bat izan genuen, ba, bosten urte dala, nire familiarena izan den baserri bat, ba, goian ba, ba usteko, ez? Eh? bota nahi zuten baserria, guk ez genuen nahi hori, eta pixkat e, kontroversia bat bat ze, bueno, bertan ikasi ditu, nik, bueno, nina izena bertan ikasi dut, ez, e, musikari bezala, e, euskaldun bezala, e, izkuntzatik azita, ba, bukatuta, eta derrepente batean, ba, hori kendu nahi ziaten, eta bien bitartean ninten goen, ba, euskal herria erakusten, ba, mundu mailan, ez da, mengo musika eta dantza talako kontuak, eta hor paradoja bat, bat kontatzeko, eta burruka horren inguruan dihoa pelikula. Eta burruka hori zer da orduan? E, salaketantzeko bat edo autokritikarako zerbait, e, ondarea da hor, gure bai. kultura duzu orain txe? Bai, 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 ba. hasi batean, akaso, e, baserria bota zuten bai. ba, barruan daukazu alako amorru bat, bai. ez? Eta amorru hori nola bai kaleratu nahi duzu. Baina gero ja pelikula egiten hasi ginenean nola bai zan autokritika denoi, ez? Yes? Gizarteari, mm -hmm. ez? Yes? Nola egon algara ba, pertsona bat edo talde bat edo eragile bat eramaten Euskal Ritxikampo ba, gure kultura hori erakusten ikusteko eta era berean ba nola gure kultura hori ez gara e, konturatzen ba preserbatu behar dela bai. eta akaso hor dagoen baserri bat edo hor jotzen dagoen txistulari bat edo hor dagoen mendi hori ba preserbatu behar dela gure kultura delako, ez? Eta pixkat paradoja para hori baseuen eta hori kontatu nahi genuen pelikularen bidez. Pelikulan zuzara protagonistetako bat, bai, bai. baina zure izena bizenez agertzen zara, badira zu, e, izena bizenez agertzen diren beste batzuk ere, Alberto Bera edo Felix Inares Bera, bai, bai, bai. baina beste gainontzekoak, e, Itxarraizpuru, Aizpea Buenaga, Candido denak agertzen dira e, fikzioan. Dai. Beraz, errealitatea e, eta, eta, fikzioa, fikzioa. biak ustarturik doaz. Bai, biak nahazten Zergatik dira. Zergatik horrela. Bai, biak nahazten dira, zen nola behar genituen ba, paper batzuk egiteko personajeak eta bai. eta gu bagenekien, ba, adibidez, nire papera egiteko sortu zanean ideia, e, Joakinek esan zuen, ba, bera zu baino beto nork egin du, eh, zure burutaz, ja. eta bere proposan nahi zen ba, mantentzea hori, ez. Baina beste paper batzuk eiteko behar ziren, ba, ba, aktoreak, eta nik gainera Joakine esan nion, nire nahiz aktorea, nola bai behar dut ba, laguntza ona, ez? Ba, aurrean nola bai ba, ondo hornituta egotea Gai. beste laguntza, laguntza batzuekin eta aktore onak alde neurrian behintzat edukitzea. Azkenean, niretzago izan direa, aktore ikonenak batu dituguna, Joakin Esker, eta bai itzi harrituño dokandi kandi duranga doa itzi, itzi erekin lan egitea hori izan da, kristolakoa, kristolako esperientzia asko ikasi dut eta kristolako jendea. E, Horrez esan nahi du, ez tala lehenengoa eta azkena izanen edo... Horrengo azkena izango da, <laughs> izango da. Bai, bai, zoritxarrez, eh, historia niretzako polita da, baina era berean ere oso tristea da. Eta baserri horren inguruan gertatutakoak nik usteo jendea jakin bazituela eta horregatik egin dugu. Eta zu nola sentitu zara, guzti honetan? Arraro. Arraro, arraro, arraro bai? Da, itza, arraro daitza, ze zure gurua ikustea derrepentean ba, ba hundi batean eta nola bait ba e, bide hori egitea arraroa izan da. E, bino, bai. grabaketetan, grabaketen bitarte horretan ere, ari zinen, zuk esaten duzu bezala, aktore honenekin ari zinen. Bai, bai, eta horrek errespetua amaten du, eh? Errespetua, <laughs> Horrek errespetua amaten bai. du, bai, bai, gidoi bat eramatea aurrera, eta ja, ba, bueno, ba, itziarrekin be, berarekin aurrean egotea, eta berarekin solasaldian egotea, eta berak nola daukan gaitasuna ba bere e, sentimentuak izlatzeko, bai. naiz eta paperean jarrita hori izlatu behar, eta hori gauza e, potoloa da, gauza bai. potentea da, eta zuk e, azken batean e, aldozu ba, alde gintzen zara ba, berari ba, nola e, erantzuten, ez? baina ez da, ez da, erresa. Niritzako azkenean zan, e, gertatu zan momentuan jartzean ere burua. Ja. Ze, triste jarri behar banintzen, e, nire errekursua dozan momentu hartan jartzea, eta nola baita ba, hori islatzea.: izlatzea. Pelikulan ikusi daitekeen beste gauza bat da, euskara eta gaztelera nahazten direla. Dai. Bai, bai hor, horrela izan zen, badaude pertsonei batzuk beraiekin errealitatean ba, horrela egin duela, erdera, ak, akaso ba, abokatuarekin eta alako e, paper batzuekin, edo erdera izan zen, eta beste eragile batzuekin, beste pertsonei batzuekin, ba, euskara izan zen erlazioa ez, eta nola ere hori mantendu nahi genuen. Horla e, izan zen historioa, eta, eta bueno, basadan etxo horrealez, berak esaten du ez, nola ja. behin nahi genun, ahalik eta, ba, bueno, ba, egizkoa izatea ez. Gero bada beste elementu oso nabarmenikoa ere bai. Korrotzi, eh? bai, ikusi, ikusi duzu, eh? Ondo zatoz, eh? izut, bai, ikusi duala. <tututut>, bueno, Korrontziren presentzia, bai. korrontzirako bai. ere, izan daiteke, ba, ba, tres napolit bat, ez? Bai, bueno, eh, azira baten ere hori izan nahi, eh? baina azkenean eh, esaten zuena, baina zure bizi hau da, eta zure ja. eh, eh ze, edo karta bat hartzen zenuenean ez dakize e, bota behar zutela etxea eta zu momentu horretan zeuden ba, ez dakize kontzertu ematen e, Euskal kanpo ez? Eta nola baita hori izan e, kontatu, ez da ere promozio gisa egindako gauza bat, baina bai egia da korrontzia gertzen dela, bere musika gertzen da, ze azkenean ere bizitzako banda sonora edo hori da, ez nik sortutako musika hori jotzen ibiltzen eiz munduan barna eta hori agertzen da pelikulan. Eta bai, gauza naturala izan da eta horrela... Hori, getxo folken ere entzun e izan da? bai, bai, bai. bai. Getxo folken egin genuen ba, bueno, pixkat eh, pelikularen inguruan alako ikuskizun bat, eh, bertako zuzendaria Marta Herrera da, eta berak eh, zuenean berri ba, pelikula zela egin behar genuen eta mm -hmm. hori, momentuan esan zuen, ba, berak nahi zuela hori ge, getxo folken eta nolabait egin behar genuela ikuskizun bat, eta guk esan ja, baina estrenua ezin dugu egin, ez, pelikularen claro, estrenua da. ezin dugu ja, donostian izan behar da, eta bueno, ba, ikuskizun bat sortu eh, musikaren inguruan, horra gartzen dan musikaren inguruan, eta hori ingenu. Oso, hongi, Orain donostiako zinemaldian ikusiko dugu, bai. eta gero? bueno, hortik aurrera beste jaialdi ba, batzuetan eta egongo da. Bai, beste Bae. jaialdi batzutan ta egongo da. Hori Joaquin Calderon berak eramaten du hobekien eta eta beste egun batean ba berari galdetu baina bai, bai, izango du bai sala komertzialetan eta baita jaialdietan bere errekorridoa izango du. E, Agus, esan duzu zinemaldiko kontu hauek berriak direla zuretzat, Bae. musikan oso itua zaudela, E, nola aprobetxatuko duzu zinemaldi hau? <laughs> Alde bezala, orain goz behintzat elkarrizketa egiten, ze egun guztia daukagu bai Joakinek eta baita nik ere, ba, elkarrezketa egiten me, medio desberdinetan, jende asko interesatu da, eta hori oso gauza politia da, eta nola ez atenditzen, eta pixkat estresatutan momentu honetan, baina bueno, egin dugu lena aipatu dizut eta esan dugu Joakin hemen atzekaldean daukagula dena bai. miatzen, bai. baina bask selfie hori berak ere egina du pelikulan. Ikuste, Ikusten, bai, ikusten bai, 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 da tartetxo batean, bat duka, eta, batera bai, bai, ikusiko dugu. Eta gana, gainera txarraren papera dauka, eh? bai, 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 bai. malo malisimo, hor, hor, dauka papera eta kontuz, eh? kontuz berarekin, eta bai, bai, oso ondo egiten du, bere ere nola bai, babroma hori egitea eta bertan agertzea, eta, eta bueno, Feliz Inares bera, eta badaude pertsona oso esagunak edorta, edorta Jimenez idazlea, bai. bueno, alako Alberto Santana bera, ez, lehen bai. duzuna, jende ezaguna, eta parte hartzen duena nola bait, eta guretzako gauza posgarri izan da. Ze azkenean, pelikula izan da, e, e rekurso gutxirekin egindako filme bat, ez, eta orduan e, jendearen laguntza ezinbesteko izan da. Eta bai. jendeak, asko eman du, jendeak doan etorri da, enteratu danean filmea egin behar genula, bere etxia utzi digu, bere laguntza eman digu, eta hori oso gauza posgarria da, eta mendik eskarrak ematekoa. Bueno, ba, sorterik onena, Agus, gozatu zinemaldiaz. Ba, eskerrik asko. Eta, oberen opa dizut. Ba, eskerrik asko, Anabel, eskerrik asko.